Blanka, herri honi, zuk ze izen jarri diozu? Ze izena? Ba, Nagore izango da, jarraituko da izaten Nagore. Baina beste Nagore berria esaten? Ez, nik ez dut esaten Nagore berria. Nik uste dut inork ez dugu alakorik deitzen, Nagore. Ze zuen etxea? Nondik gelditzen zen? Nire etxea gelditzen zen, joder, eskemen, aratago. Eta horrantza begiratzen duzun bakoitzean zer? Hor zegoen etxea. Zer egingo diogu, bai, pena. Nire aitaren familia oso hemen bizi zen, eta nire ama urdirozkoa zela, eskondu zen nire aitarekin ona, Nagorera. Nire etxea zegoen herrian bertan, herriko etxea zen, frontoia zuen atzean, eta azpian taberna, herriko taberna. Hemen urtegia ikusten duzun tokian bizitza zegoen, bai, zelaiak, baratzak eta ibaia. Nik ez dut zoilik ura ikusten ez, ikusten dut aintzinakoa, bai. Weightlessness, no gravity. Were we somewhere in between? Serio eta larri noiz ikusi genuen, badirua iritsi zenean, ez, nik ustet. Hor, ja Nafarroko gobernuak hasi espropiazioak eta bar iritsi zirenean, hor ja aste borraste horretan, ez? Hor lainoa sartu zen eta lainotu zuen dena. Imaginatzen dut, zueko haindik zuen etxeetan, baina jada batzuk, auzokide batzuk, egongo ziren euren planak Nagore berrian egiten. Bai, horrela zen. Eta hor sortuko ziren harremanak. Bai, baina ez bakarrik Nagoren, zonalde osoan, Gauzak okertu ziren, gobernuak etorri zen diruarekin, eta pentsa ezazu, suposatzen jendeak hasi zen dirua hartzen, eta bere bizitza berrantolatzen. Eta beste batzuek erabaki zuten amaieraino iritsiko ziren, eta haien artean nire aita. Nire ama hil zen, eta nire aita geratu zena, esan zuen etxetikan aterako zutela. Esaten zizuten, ez, desalojatzeko, badakizu gutunak, iristen zaizu, dozein desjabetze baten bezala, Baina nire aitak oso argita garbi zuen hortik botako zutela, bera ez zela joango. La parte baja de la localidad navarra de Nagore es desde hoy un pueblo fantasma. A primera hora de la mañana, varias máquinas excavadoras han comenzado a derribar las casas que se verán afectadas por el pantano de Itoiz. A principios de año, el gobierno foral comunicó a los propietarios que tenían 2 meses para abandonar las casas. Las máquinas no habían aparecido hasta hoy. Muchas de las viviendas estaban vacías, pero otras seguían habitadas. Incluso ha habido quien no quería abandonar su casa y se han producido momentos de tensión con la policía foral. Bai, oso gogorra izan zen. Eta, kontua da beste etxeak utxik zeuden, ez? Jendeak kobratu zuen eta ustu zituen etxeak, baten bat oraindik bazituen gauzak, baina ondokoak eta hori utxik zeuden. Baina agindua zen gurea lehenengoa botatzeko, zegoen gure etxea. Bigarrena gure ikuilua, momentu horretan aitak ardiak zituela, ez behiak, ardiak, eta gero baseliza, eta gero gainerako guztia. Imagina ezazu. Azkenean lortu genuen 2 ordu, eman zizkiguten 2 ordu, eta horri bili ginen eskoltatuta bai, foralak leku guztietatik. Eta ikusi zenuten zuen etxea nola botatzuten? Bai, hor geunden, bai, ez ginen joan. Oso gogorra azkenean atera genuen dena, momentu batez nik bakarrik entzuten genuen oiuak, eta zen nire neba Mikelek ezin zuten bota gure etxea eta zuian ziren okuilua, eta orduan Mikelek edo eduk ezakin nork, ardiak barruan daudela, hasi ziren oiukatzen, bazi joan makina okuilua botatzera hori animaliak barruan zeudela. Isilpean geratu ginen ez, bai, pena handia, nire aita ikustea, batez ere aitarengatik, ez? Bai, geratzen zara oso gogorra da. Nire aitak lan egin zuen agoitzen, jubilatu zen agoitzen Solanon. Eta ez zuen Iruñera joan nahi. Orduan hori, Iruñean genuen Burlatan, zehatz-mehatz. Genuen pisu bat, Amerikatik etorri zenean erosi zuen pisu bat, dola urteak, Artzain joan zela. Orduan saldu genuen, erosteko agoitzen pisu bat nire aita eta nire nebarentzako, biok, bai.
beste hoia genuen gure etxe bizitza hipotekatuta geunden. Eta orduan falta ziren haiek. Gaurko Nagore, hemen daudenei gustatuko zaie pilo bat. Bakoitzaren, entzun behar dugu, orain etortzen dira eguna pasa hor ondartzetara eta hori eta askotan entzuten duzu, ze polita, bai, oso polita, bai. Amorru astuzu deitu nahi, baina amorru puntu batekin. Esaten dut zen memoria gutxi dugun. Ez dute esaten beste, nik ulertzen dute, etortzen dena eta ez du ezagutzen esaten du, gura ikusten da. Baina. Guk ere esan dugu, ze polita. Eta hola, bai, ziuske. Gezurra dirudi, baina ala da. Beti ikusten dugu, nola esaten da, ez? Beste hoi tokatzen zaienean, dena iruditzen zaigu ondo, ez? Edo tokatzen zaizunean zuri, agian esaten duzu, ostras, hau da garapena. Tela. Edozein gauzaren trukean, berdin du. Zenbat kostatuko zaigun edo zenbat kostatuko zaie urrengo belaunaldiei. Well, you're somewhere in between, fast asleep, fly and dream. I'm a ghost to you, here it goes to me, a bird's eye view, San Luis. I'm a ghost to you, here it goes to me, a bird's eye view of San Luis. I'm a ghost to you, here it goes to me, a bird's eye view of San Luis. I'm a ghost to you, here it goes to me, a bird's eye view of San Luis.